dugun oso polita zala heziketaren gaia lantzea. Heziketa oso importantzia delako herri batentzat. Gure seme-alabak, gure haurrak haztea eta heztea, lan oso importantea da, jolas eta gozamen sekulakoa, eta hori da ez bakarrik gurasoen ardura. Baita, gaineteko zenidena, lagunena, eskolarena, autoarena eta herriarena. Denon ardura da, gure seme-alabak, gure haurtxoak haztea eta heztea. Ze oraina gure adan bezala etorkizuna haiena izango da eta haientza daukagu oberena. Horregatik aukeratu dugu heziketaren gaia aurtengo proiektorako. Bai, eta 18 kantu eta ipuinetan ederki asko dago bilduta haur guztia. Proiektu honetan dugu paketitan diskoa. Bai. Eta diskoan daude 19 kanta. 19. Letrak egiteko aurten inoiz baino kuadria handiagoa dugu, normalean guk egiten ditugu, baina esan bezala pizitza gune ondenez, denbora asko pasa dugu, bai aurrunaldia egiten. Eta orduan, bertsolarien artean, hor dauzkagu, Unai Moñoa, Beña Gaztelumendi, Igor Elortza, Miren Amuriza, Uxue Alberdi, Amets Arzaiusek bikanta indizkigu, hor dauzkazu Elena disko barruan ikusteko, eta oso posi gaudez euskara gaitasuna heziketa eta poesia batu ditugu disko honetan. Bertsolariez gain izan dugu Inés Osinaga, Mari Calambre letra jarri diona, izan dugu Maider Oiartzaba, gure klubaren letra eta kanta egin duena, izan dugu Bizardunak taldea, Largabista Basozainari kantatu diotenak, Asier Gozategi, Martin Bertxori kantatu diona, Uxu Alberdi eta Eñoten Lorretak enzazpikoak ere anepiratari kantatu dioten, Amaitza Zaiuzen eta beste hainbat eta hainbat. Eta Ramon Agirre Antoriak adibidez, lagun gure txakurrari gure lehendakariari jarri dio ahotsa eta harima. Hori da. Beraz, gu oso pozik gaude disko honekin. Bai, auzolan egindako diskoa da. Beti esaten dugu, bueno, aurten honena, aurten honena. Eta aurten diskoa bukatu, hilabetetan pasa ditugu garaten, esan dugu, katxi poreta, honena traze du. Zabalago horretan lan eskerga egin du. Saiatuko gara horrekoan honena izaten bai, baina, bueno. Eta Kapi Arkarazok ere lan handia. Ametsa Zaiuzen egin digu himno bat. Oso polita. Eta aurrek esaten dute libre, zortzi kultzetan gutxenez. Eta da, munduko loreak, aurrak loreak izan nahi duten aurrek eta tximeleta izan libre bizitzeko. Eta umentzoa bezala munduko herri guztiak. Eta bukateko opari bat, Palestinatik maite zaitut. Palestinen izan ginen uztaian. Eta Palestinaren banderak gorria, berdea eta txuria ditu, beltzarekin bezala. Zer oraina bizitze beltza daukaten. Baina antza handia daukagu bi herriok. Bi herriok gara munduko loreak, tximeletak bizi nahi dugu, eta elkarri ezagutuz, elkarri maite zaitut esan diogu. Eta haiek ere, ama bezlariek kantatu dute maite zaitut arabieraz. Eta horrela bukatuko du. Oso pozik gaudela diskonekin, euskara laitasuna eta baloreak dituela, eta goziatzen zaituzte egunara entzutela. Eta disfrutatzera. Maitasunez egin dugu, haur gaztez helduentzat. Disfrutatu ezazue, zuentzako egin eguta. Eskerrik asko. Asko daukagu egiteko denok, bakoitza bere moduan, inurrien moduan. Segu, izokinak bezala, saltokari gara korontzaren kontra. Eta saiatzen ari gara, errekatik gora diotzen, eta noiz behin lortuko dugu laku gozo bat bertan igeri egiteko. Eta horregatik gure asmoa da esparro berrietara zabaltzea, baina ez gu bakarrik, lagunekin inguratuta. Elkarlanian. Horregatik sortu dugu aurten, berriakin eta elkarrekin Irrien Lagunen Kluba. Irrien Lagunen Kluba zer nahi ez esatea? Pirritze erditudan bezala, Irrien Lagunen Kluba ere erditu dela, goxo guztiok azteko. Lehen esan dizuegu Palestinan izan garen laurte. Izan ginen Sahara, izan ginen Kuban, Nicaraguan, Estatu Batuetan eta beste hainbat tokietan. Toki guztietan dago El Pato Donald, Spiderman, Pocoyoyo, Esponja, El Rey León eta kompainia.
Eta guk esaten dugu, herri bakoitzak izan behar ditula bere pertsonaiak, bere hizkuntza, bere baloreak, eta bere nortasuna eta referenteak. Bai, izan ere, guk euskaldunok usain, kolore eta zapore berezia ematen diogu kulturaren ostadarrari. Horregatik nahi dugu Batadonal Chicago egotea, eta tarteka eta bizita bat. Bai, postala bidaliko diogu. Eta Spiderman ere, bai. Baina Euskal Herrian, guain jaio zezkigun pertsonaia hauek, Pupu, Lore, Tiritatxo, Largabista, Marikalambre, Martin Berg, Lagun, eta kompainia, jarraituko dute aurrera begira. Bide luzea, egin dezaten nahi dugu. Jaioko dira gehiago, eta bertan errotzea nahi dugu. Horregatik sortu dugu Lagun kuadrio handi baten barruan, Irrien Lagunen kluba. Gure seme-alabak eta Euskal Herriko aurrak, euskaraz, alai eta koloretan ezteko eta azteko. Eta lehenengo edukina, lehenengo euskarriak, Irria aldizkaria eta irrienlagunak.com webgunea dira. Irria aldizkaria da urte osorako eguzkia. Eta abenduaren 26an beken izango gara. Astebeten saldu ditugu 6.000 sarrera. Bai. Eta 11.000 dira orotara pisaiotan abenduaren 26an. Hori da. Baina bueno, guretzako importantea da jende askoren gana eriztea familia handi bat egiteko. Guretzat ez da importante hori. Importante da zer eskaintzen dugun eta zer partekatzen dugun denon artean. Baina hori ere importante da. Gero eta gehiago izan behar dugu, post-posik, euskaratik eta euskaraz posi bizitzeko. Bai, ongi. Eta hoiz Euskal Herri osoa zarkatuko dugu, eta urte osoa ondan emango dugu. Bai. Dagoeneko hasia. Hola.